Egunon, Xabier Lasanaiz, Elgoibar ikastolatik nator, eta bertan Euskara eta Literatura arloko irakasle naiz. Aurkezpen honen bitartez, adierazi nahi dizuet, ikastolan nola aplikatu dugun Moodle plataforma. Bueno, Elgoibar ikastolak egina du, edo ibilia da, ikate alorrean ikastola. 2001 garren ikasturtean hasi ginean gai hau seriontzean jorratzen. Eta hainbat proiektutan parte hartzaile eta parte hartzaile aktibo izan ondoren, horrek eman zuen bere fruitua eta azken berria edo da, ikate heldutasun maila aurreratu edo izendatu gaituztela. DBH laugarren mailan kokatu dugu batez ere, Moodle plataforma, eta arrazoia nahiko simplea da, DBH bat, bi eta hirugarren mailatan, eki digitala lantzen ari den ikastetxea gara. Horrek aukera ematen zigun, DBH laun, balako baliabide bat praktikan jartzeko, eta ekitik kanpo dauden arloetan ere aplikatzeko ere bai. Orokorrean edo edatuen daukagun erabilera da arlo desberdinen jarraipena egiteko gune. Azken batean hemen aipatu den esteken erabilera eta fitxategien erabilera da zabalduen daukaguna. Esteken bidez, batez ere, arloarekin lotura estua duten informazioa biltzeko gune bihurtu dugu Moodle. Hainbat proiektu egiteko informazio iturrien bilgure bihurtu dugu. Edota zergatik ez, zenbaitetan testu eredu egokiak biltzen dituzten baliabideen bilgune izan da. Era berean, arloetara jaitsiz, arloari osagarri zaizkion baliabide zehatzago batzuen bilgune ere bada, esteken bidez egiten dugu nau. Hiztegiak txerta ditzakegu, konsultarako gune desberdinak txerta ditzakegu, dagokion unitateari lotutako ikusentzunezko fitxategiak txerta ditzakegu, eta zergatik ez, hainbat lehiaketa eta alakoren berri emateko ere aukera ematen digu. Horretaz gain, lehen agertu da, unitate bakoitzarekin ze helburu landu behar den, txertatzeko aukera ematen du, ze ebaluazio irizpide erabiliko ditugun, helburu horiek ebaluatzeko, azken ekintza komunikatibo edo proiektuak zeintzuk izango diren zehazteko aukera ematen du, eta zergatik ez, baita ariketa osagarri batzuk txertatzeko ere. Era berean, gelan egin den hainbat lanen erakusleio ere bada. Gelan egiten diren hainbat fitxa, hainbat lan, ebatzita igotzeko aukera ematen du, eta horera horretan ikasleak aukera dauka arlo horri dagokion errepaso lanketa bere kabuz egiteko. Eta hau guztia esan bezala fitxategiak eta estekak erabiliz. Kontua da, irakasle batzuk, behintzak, animatu garela beste pausu bat ematera, eta izango litzake erakusleio utzi izatetik irakasle eta ikasleen arteko elkargune bihurtzera Moodle plataforma. Horretarako zereginak erabili ditugu. Zeregin bat editatzerakoan, irakasleak aurrez eskuragarri jarriko dio, nahi izan balin badu ikasleari, ze epetan egingo duen, aurrez pentsatuko du ze feedback mota emango dion, eta bidalketa hori zenbat aldiz egiteko aukera izango duen. Azken batean, horrela jokatuta, jarraipen gune batean bihurtuko dugu, zeregin horren jarraipenaren gunean bihurtuko dugu, eta ebaluazio sumatibo batetik, ebaluazio izitzailerako pausua ematen ariko gineateke. Azken batean, irakasle horrek, behin ikasleak lana jaso duenean, feedback bat emango dio, iruzkina gehituko izkion nahi edo beharrezko ikusten badu, eta hala dagokionean ja kalifikatu ere egingo du. Dena dela, eta edatuena esten baliabide sorta kontuan hartuta, ikusten dugu bertan zuzenean aritzeko gunere izan behar duela Moodle plataformak. Horretarako gurean,
praktikan jarri ditugunak izan dira wikiak, galdetegiak, foroak eta tailerrak. Galdetegiak oso egokiak iruditzen zaizkigu autorregulazio jarduerak antolatzeko edota autosuzenketan oinarritutako jarduerak antolatzeko. Azken batean irakasleak aurrez pentsatutako galdera banku bat edo galderatxu prestatu beharko ditu, horretarako daukan zaku horretatik egokiena gautatuz, hortik diseinatuko du ikasleak beteko duen galdetegia, ikaslea joango da unitatean lantzen den doan eran alako galdetegoe betetzen eta era horretan jakingo du nola ari den ikasketa prozesuan, ondo dabilen edo ez, eta era berean irakasleak bere ikuspegitik ikusiko du ikasle horrek zein arlotan duen zailtasun gehiago, nun sakatu behar duen gehiago, bi ikuspegi desberdin eskaintzen dizkigute. Beste baliabide bat oso interesgarria iruditzen zaiguna, wikiarena da. Azken batean ikasketa prozesu guztia bilduko duen lan kuaderno bihurtu daiteke. Unitateetan proposatzen diren hasierako jardueretatik bukaerako jarduetara egin beharreko lanketa guztia bertan bildu dezake, eta irakasleak ere eskura du ikasle bakoitzaren wikia. Era berean iruzkinak ere gehitzeko aukera emango lioke. Taldeka lanean aritzen garenez, talde lan horrek ere bukaerako ziklo osoa izteko aukera badu, eta horretarako tailerrak proposatzen ditugu. Tailerrak ere aurreko jarduetan bezala eskuragarri jarri beharko ditu irakasleak, aurrez pentsatu beharko du ze irizpideren arabera ebaluatuko duen ikasle bakoitzak beste kidea, eta zer nolako kalifikazioa emango dion ere bai. Hori guztia eginda duenean, lanak esleitu egingo ditu, ikasleen artean lanak esleitu egingo ditu, eta ebaluazioaldia martxan daukan bitartean eskura izango du ikasle bakoitzak beste ikasleari zer nolako ebaluazio eman dion, ze kalifikazio edo eman dion, eta era berean ikasleak ere jasoko du beste ikasleek eman dioten kalifikazio hori. Azken baliabidea, gure kasuan foroena da, guk sekuentzia didaktikoaren hasierako puntuan edo bukaerako puntuan kokatu dugu. Hau da, aurrek ezagutzak aktibatzeko baliabide gisa, edota bukaera aldera hausnarketa egiteko, ikasitako hori hausnartzeko, edo sintesi jarduera modura jarri dugu. Fondoko audioa, fenomenoa. Moodle plataformak azken batean baliabide sorta honek ikaragarrizko abantailak ematen ditu. Zabalduen daukagun... Amaitu gara. Amaitu? Hori da. Bueno, bukatzeko. Musika etzetorren bezte. Baliabide oso ona da, ikaslea zentroan jartzen dugu eta eskura dauka zer egin behar duen, zertarako egin behar duen, noda bilen eta ze kalifikazio jasotzen duen. Beraz, tresna bikaina benetan. Eskerrik asko. Mila esker.